Printzipioz nahiko sinple emateu, Txekiar Errepublikan hitz egiten da, batipat. Ta bai, normalizauta dago, azkenean estatu bateko hizkuntza ofiziala da, osea, orain dela, ba, Txekoslovakia sortu zanetik, osea, die 100 urte. Ta orduan ba, češtinu mluvíme v České republice a vlastně je to oficiální řeč nezávislého státu, takže žádný menšinový jazyk ani nic takového. Od vzniku Československa je to oficiální jazyk státu. Parte baten poloniera hitz egiten da baita, eta bueno, neurri baten eslovakoz jende dexente hitz egiten du, ze Txekoslovakia bananduta gero, ba, eslovako asko Txekian bizi osea, Txekiko alde hortan bizi zirenak, ba, bertan gelditu ziren bizitzen, eta die, ba, bi hizkuntza elkarren oso antzekuk, orduan, ba, instituziotan eta zeatana eslovakiera ibiltzia dago, nahiz eta hizkuntza ofiziala ez izan. Ta gero, saiatu nintzen akordatzen Txekian ijituen hizkuntzai nola hitz egiten zakon, ze kale ez da. Beste hitz badak ebe hortako ez dakit, geu romani esaten deu, baina hori txekoz esaten deu. Eta hori ez da behaientza hori eta naiz akordau hitzekin. Ba hori kontutan hartzia komeni. Takže mluví se v části Slezska polsky a ještě poměrně dost lidí, kteří po rozdělení Československa, Slováci, kteří po rozdělení Československa zůstali v té české části, tak mluví slovensky, což je jazyk tak podobný, že mu rozumíme a může se používat i na úřadech v případě potřeby, i když není vlastně oficiální. A potom romská komunita, si nemůžu vzpomenout, jak říká vlastní řeči. Pro nás je to romština, ale mrzí mě, že si nevzpomenu na ten jejich výraz. Ba, neu txekoz, eta oin, bueno, hemen etorri nintzenetik, ba, ikasi nun castellanoz, osea, gazteleraz eta euskeraz. eta eslovakoz, ba, entenditzen dut, osea, baino hitz egiteko eta, osea, nintzen hortan behin saiatu, da, ez dago beharriken ere, behaiek entenditzen debe guri eta geu entenditzen dugu behaiena, orduan, osea, elkarrizketa bilingue bat ematia dago problemaik gabe. Takže mluvím česky, no a potom vlastně, co jsem se přistěhovala sem, tak jsem se postupně naučila španělsky a baskicky a rozumím slovensky, ale nikdy jsem se nepokoušela slovensky mluvit. Vlastně to ani není třeba, protože si navzájem rozumíme.